La Ermita Cantabria. Los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con España no, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España, Adamo da 1 año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. ¿Buscas un taller de confianza? Talleres Esga. Somos expertos en reparación de todo tipo de vehículos. Disponemos de servicios de cita previa, recambios, accesorios y servicio postventa. Somos líderes en el sector desde 1980. Servicio de góndola, centro oficial de tacógrafos, asistencia 24 horas, vehículos industriales. Concesionario oficial de MAN, Stoneridge, Smith, Cargo Bull, Talleres Esga, carretera Torrelavega Oviedo, kilómetro 5, Valles, Cantabria. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entradas sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece. Yeah, I'll be ready for you, no matter where you're going. Oh, yeah, I'll be ready for you. I'll keep an eye out for you. Yeah, I'll be steady for you. El verano que te llevas de Cantabria sabe a norte. Junto al muelle, bajo el sol y la brisa, la tienduca de Cholo junto a la riberuca, tapas de mar y tierra, aromas que provocan chipirones, pulpo, mejillones fresco y quesos ibérico y alita babacua. Ven al muelle Tres Once frente a más 6 del Fritas y su hincha 85 para reservar. Arroces hamburguesa, premio sin igual, la tienduca de Cholo te invita a soñar.
Arratsaldeon eta ongi etorriak izan zaitezte Erandioko 39. banderara. Gaurkoan KE Ligako bi taldeak ibiliko dira arraunean eta ARC taldeko traineruak izango dira lehenak ateratzen eta ondoren lehenengo taldekoak. Bigarren taldean Castro da liderra, bandera bakarra izan da Castrora joan ez dena. Beste bost banderak Kantabrian bukatu dute eta RC2ko zailkapenean Deusto da burua, baina Zarautzko enbata oso hurbil dago traineru bizkaitxarretik. Puntu bakarra dago bien artean. Eta gaurkoan ikusten duzuenez, erlojupeko lanetan ibiliko dira traineruak. Horrek zer esan nahi du kale bertinetik joango direla guztiak. KE taldeko kasu horretan, txanda bakar bat egongo da. 8 traineruak txanda bakar batean joango dira minutu bateko aldearekin. Eta lehenengo taldeko kasuan, bitzanda egongo dira, 6 traineruko bitzanda. 5 minutu baino gitziago estropada hau hasteko, 5etan hasiko da KE taldeko ontziak ateratzen, beraz 5 minututan hemen izango gara Erandioko 39. banderarekin. Arratsaldeon berriro eta ondo etorriak berriro Erandioko 39. estropadara. Bueno, gaurkoan gurekin da arraunari buruz izan daiteke gehien dakien pertsona. Eta barre egiten du, baina nire ustez izan zitekeen. Jose Luis Korta, arratsaldeon. Arratxaldeo, gehienak inao, sarrena esan bazen uno, ondo asmatuko zen. Bueno, zerbait badakizu ez da arraunari inguruan? Bueno, urte askoan ibilia hemen urgainean, ja danen salitiria dakau. Eskama, ia korputzen eskama dakau, arraia bezala. Nahi ikusten duzu gaurko estropada? Bueno, bero iten du hemen toldua eta bado, baina ikerri ondo, segulak ondo na. Maien isirita, bokadilua, primeran, jo, nik hain usta arraunmunduan hau zanik. Hori esan zu ezagutzen zenuen arraunmundua, ez da? Ez ba, bi bokailo janditu, ja, afaldu gabe libre, primeran. Primeran. Eta beno, traineruak hor dugu gaur ederraren etxean, Lutxanaren etxean gauz, eta beno, KE2ko zailkapenean Castro da buru. Nola ikusten duzu KE liga? Bueno, bakizu, gaztiak eta bakizu, klubak askontzako da, kluban uretan egotia da, ia triunfua. Lutxana bezala, gazte jendia berriakin, kluba uretan okitziak horrek asko balio du. Eta geho, goien dabitzana Castro eta ekipua ona dakete, hori ja aspirazioak eta gora RC1 juteko dira, eta kuadrilak ikusi da urten, beste ekintikan koska bat desenteak gora ondo gaula, eta giru harra dakau, bero, aize pixka bat dago, ura gora, korrinta pixkat, korrinta pixka bat dago, urak biziak pasa dira, baina giru harra, estropa ikusteko primeran. Tapatu xamarra gabe hemen, porque kurba iten du hemen, da ez tegu ikusten salidan earki gabe, baina ez dago hobeto oterik. Bokailua janez, Hola bikain. Pasen urtean zu Castro izan zinen, Jose Luis, taldea, bueno, laizera aterako da lehenengo trainerua, bostak izango dira, beraz, adiego beharko gara, bostak diren, eta ateratzen nahi dira. Bai, zer gertatzen den, hor zaletuen oiuak, sautu behar da patroi. Bai, Aitor sautu patroi lanetan. A ber, gaur lengokoa pasatzen zaion. Espero gozetz, ez da? Bestela esan dio que jo estiotela lagako. Bai, pasen domekan estriborretik egin zuen. Bigarren ziaboa hori, ea zer gertatzen den gaur, dana prest, traineroa prest. Aitorren oiuak. Adi, bandera gora.
eta... Bai! Aradoa ederra, Lutxan ateratzen da, bostak direnean. Beno, Jose Luis, hasi da, estropa da. Bai, hasi da. Eta beno, zer gertatzen den gaur? Zer gertatu, bestamunean zer gertatu zen? Hor, estroparekin, ziabogarekin. Beno, itxasuan da bakizu zertzen kanpoanan korriente hauten da lautik antzan Lutxana, eta dana pasaiten ziren, da behar izkuntziran berme baino bueltatzera. Eta gero bigarrango etorri eta ez di horretila jasuten da, ez dago gaskillo itei. Baina, hau ez da jarriko gaskei da maniobreiten, emakazio hau. Minutu bakarra daukate... Ez du aurria jumerdu, aurria junda zilean du etorri berdu, ez dela, ez du maniobre egingo. Korrienta desentea doa, izia kontra, tordu ni berda aurrea pasa eta aurre atzaka jetxi, bestela zaila. Baina, jarriko da, porque nahi da maniobra egin asmatuko du. Lehenengo, beraz, lehenengo eta hirugarren luzako gorrak izango dira roularientzat. Bai, baina askotan, hobeto jongo dira, aizien kontra hobeto jongo dira, aizea freskoa edurko, baina alde esaten da bira, atzen atea dira, jarri, Laredon irtera, jarri gabe, seiten dute penalizazio, iten diote, no? Bai, esaten da ez dakiten igual legiak egaldu ditut, baina lehengon ez dakizen egin zioten berme hori, ez dakizen kaikuri hartutzulako, ez dakit hori joezan gaura bera da, eta guk seiten dugun. Zuk ikusten duzu kanpoko balizako keteunboak eta? Bai, ikusiko ditugu, gero, denborak ditugunean, ikusiko ditugu, momentuz bi traineru atari dira, ordoa mutriku, ez da txartuta. Ni berdu azkar trabestu baino leno heldu, ez dara trabeste balimada, gaizki biliko da. Eta Laredorentzat 10 segunduko penalizazioa. Lastima da, lastima. Baina, beno, horrelako... Legiak hori jantzen duta. Eta Adi Mutriku... Adi, eta bai Mutriku! Horra doa... Zaila esaten da... Askotan itxasuan zaila esaten da, aiziat jotzen badu, atzia marratzen dio eta zuzen oten zaila esaten da. Atzia marratuta bali madu, maniobreiten zaila esaten da, oan nahi dia mesela ondo nahi dia lantxo beta horiek, zuzen sartu eta sok hartu eta ez dela pixkat, atzia marratuta dakazula maniobreiten ez dizula jatzen. Bai, ja, 3 traineru estropadan, ez da, orain Busturialdea, Adi, ja, ez da txartuta. Denboak apuntatu berko ditugu, no? Bai, apuntatu berko ditugu. Ematen maitu zuzuk, kaliak indaztako problemi, danak iguala dute. Bai, hori da. Ez gehan, aztuko kaliakin. Hori bada, agian itzaz zadarrean dagoen bentaja bat, ez da? Danok berdintasuna. 5 segundo. Adi, eta bai! Horra doa Busturialdea. Artarri trainerua, hor lehenengo paladak. Eta minutu bat pasata, tomatera aterako da. Hemendik oso gertuko traineru bat. Bai, abegitxian, hemen ibiltzen dira egunero abek. Bai. Bertako da abek. Ondo ezagutzen dute itzazadarra. Eta ea zer egiten duten behitu. Zu esaten zenun... Bezala, maniobra bai. Bai, zuzen sartze bali mare ondo. Dakio, biskat, kuadrilla beak dakitenak, oan badakite, ber hartzen duten, biskat zilatu inbardio. 20 segundu, ez da txartzen duen. Ez du hartuko. Ez du hartuko. Beraz beste 10 segundu. Beste 10 segundu. Ba, hor ez du harrapatuko. 10 segundu. Behian dota ez du hartuko hortik. Ateratzeko. Trabezkatako da gainetik. Bai, arazoak tomatera daintzat, ea segituten, bai! Ordoa deustuko tomatera. Betzen dugu bet trainerua dela, lehenengo trainerua... Ez dakit horre balio duen ez du. Bai, hor... Bandera hildu dio, misa baliza hildu dio. Bai, hor errekurtso bat, ez dakit hori legala izango denela ez. Bai, gutxinez baliza hildu eta zeo mitzat, zer negatzea atxeo baino. Bai. Eta ea... Laredo iba 10 esan du. Eta beste 10 segundu... Beste 10 segundu hor tomaterari. Eta orain jarriera ja jarrita.
Eta, adi, eta... Adi, bai, jarriera! Bai, 10 segundu Laredo entzat, 10 segundu Deuser entzat, ez hartzeagatik. Eta, ea zer gertatzen den, orain... Ea ordoa Camargo... Eta minutu bat baino gutxiago pasatuko denean. Eusko ingo zuten buelta, no? 5 minutu terdi, utxanata dela. Eta Camargo ja jarri behar den tokian. Laizter izango ditugu denbora, arazo tekniko batzuk jendeak ez ditu ikusten, baina gu hemen ordenagailu batekin gaude. Eta momentuz ez ditugu denborak, baina Laizter izango ditugu. Eta Adi Camargo, bandera goian, eta bat, ordoa Camargo! Ea, zer gertatzen den gaur, goratzen dugu Camargo estropada bat irabazi duela. Mutrikun irabazi zula estropada, Mutrikuko bandera. Eta ea gaur zer gertatzen den, eta Castro... Eta Castro arazoekin ea topatzen duen Tiene que ir para atrás. Arazoak Castroren txat Tiene que atrás. No, ya le coge. Arazoak Castroren txat ea hartzen duen. Bai, hartu indu, orain aurrera egin behar du. Ea zer gertatzen den Castrorekin, arraunak liberatu. Eta, bai, lortu du, Castro lortu du, 10 segundu geratzen dira oraindik, ezta? Adi Castro, bandera gora, eta bai, badoa Castro, beraz, ontzi guztiak dira estropadan, ea zer gertatzen den. 5.52ekin. Eta horria hasi dira lehenengo denborak heltzen. Eta ea zer gertatzen den gaur. 5.53 ha dicho Laredo, ¿no? Bai, Laredo 5:43 eta Lutxana 5:42. Momentuz segundutxo bat hobeto. Hor ikusi ditugu ziaboga gehiago. Eta ea zer gertatzen den gaur, 8 ontziak dira uretan. Eta gaurkoan horatzen dugu, hor erlojupeko lanetan direla traineruak. Eta Mutriku denborarik hoberena 5:29 Mutrikurentzat, baina momentuz hor dira Mutriku, Lutxana eta Laredo. Horixe da. Momentuz Mutriku denborarik hoberena gaurkoan lehenengo ziaboga honetan. Eta ordoa Busturialdea ziabogatik gertu. Kontu handiz egin behar dira ziabogak kasu honetan Jose Luis Korrontea dela eta? Ba, ikusi da problemak beti izaten da jartzeko, errexo izaten da beti korrienten alde, aizin alde, baina kontra eta gero askotan atzia maratzen diozu eta zuzendu ezin, atzia katietuta dagola, baina bira ondo haitien nahi dioan balizatzeko eskatiatzeko, estatxa saridako lotzen nahi dira eta hori seguridadi izango da. Bai, bakizu zeta da askotan patroiak berriak, gaztiak, eta veteranoide pasaiten zaio eta haitu berriak eta balima dira. Ba, eko gu Busturialdeko denbora baita ere, 5:52, beraz momentuz Mutriku dago estropada buruan. 5:52, no? Bai. Eta denborak, beraz, Mutrikuk egin du denborariko berena, Lutxana bigarren denborariko berena Busturialdearekin berdinduta, eta Laredo. Ea gaurkoan nork eramaten duen bandera. Jose Luis, postu bat egin beharko bazenu? Bai, erresa da oan arte beti favoritua, baizu Castro irazitu, batez beste guztiek irazitu, eta irutzen zait gaur Castro zango dela. Eta gehor, behakin estropa bageia zizion Camargok,
baina iruditzen zaite Castro ikusi dela difentzia ondeixentia dakala bigarrenari, eta iruditzen zait gaur aberin bat espalimada eta herrion bali izan bat ez horretik eman hola espalimada, iruditzen zait Castro jarriko dola danok, ni bakarrik ez danok favorito bezala. Hor badu ere deustuko denbora, 5:48 deustorentzat, beraz bigarren denborarik oberena, tomatearentzat. 5:48 izan duzu, no? Bai, 5:48. Hor notak hartzen, referentziak izateko. Laizzer izango dira Lutxanako eta Lapejinuka, Laredoko Lapejinuka hemendik izango ditugu Laizzer. Hor ikusten dugu ja ederra, trainerua, ea gaurko bigarren ziabogan zer gertatzen den, baita ere jarrilera ziaboga egiten bitartean, bean, eta hor dugu ederra, ea zer egiten duen, zabalik, adi ederra, bigarren hor proak zertzen du, sarto, eta ea ba ederra, bai ederraren txat. Amaika 0-2, Lutxanaren txat. Eta hor ikusten dugu, nola ateratzen dan. Eta badikogu Portugaleteren denbora, 5:42. Beraz hor bigarren denborarik oberena, 5:42, momentuz Mutrikuk du denborarik oberena, liderra lehenengo ziaboga honetan, eta 11:02 Lutxanaren txat lehenengo ziabogan. Beno, momentuz, ea etxekoek 0 punturen bat ateratzen duten, ez da gaur? Ba, gero bakizu, penalizazioak eta gauzak bat dut, hori gero bakizu, hemen suma txarra esaten da, arro munduan, hemen resta hori esaten da. Hor dator Pejinuka, hor dator Laredo, ea traineroen bigarren ziabogau, Lanerditan Kantabriako tripulazioa, ea Pejinuka, bai Pejinuka, 10:49 Laredoren txat. Eta bitartean, ari zen Camargo egiten hor... Mutriko askar dator. Bai, eta 5:40 Camargoren txat, beraz hor bigarren demorariko berena, eta Mutriku liderra, hor lehenengo ziaboga horretan, azkar dator Mutriku, hor ikuste ditugu, bitartean Castro ziaboga egiten, eta ea Mutriku, adi, nola egiten duten Gipuzkoarrek. Pasaingo da bizkat. Adi, eta bai Mutriku. Ya para Mutriku. Eta 10:37 Mutrikuren txat, eta Castro bitartean. Zemat eman dizuzak. Ea... Mutriku zemat. 10:37 eta ea Castroren denbora. Zer gertatzen den. Eta Castro 5:30, beraz denborarik oberena, Mutrikuren aurretik 8 segunduko aldea. Camargo zematin du. Camargok 5:40 denbora jarri du erlojuan. Eta Castro 5:30, beraz momentuz Castro burua lehenengo ziabogan. Mutriku bigarren eta Camargo hirugarren, horrela dago lehenengo ziabogan. Eta bigarren hor Lanerditan, Mutriku lehenengo, Laredo bigarren eta Lutxana hirugarren, segundu gutxigatik. Eta hor dator, ja Busturialdea, ea Bizkaitxarren maniobra, ea nolakoa, bai, adi, eta bai Busturialdea. 10:50. Ea denbora, 10:50. Eta beraz jarriko litzateke bigarrena, Mutrikuren atzetik, momentuz Mutriku liderra. Ur gutxi dagoenean itxasagarrean nabaritzen da, Jose Luis, gogorrago dago ura. Hemen ura nekoa badakate, hor muturren iten du ur gutxi, hor muturra salientito honetan, arrimatzen matzea hor, baina herri jometik luze aparte kale sortzi atletismo bezala, uri gehiena noten da. Hor dator Deusto, hor dator Tomatera, Lanerditara, bigarren ziaboga egitera. Adi. Adi eta bai, ziaboga ona eta bai Deustorentzat.
Ea denborarik hoberena jartzen duen hor. Adeusto, 10:40, beraz Mutriku momentuz liderra. Por nuestro compañero y amigo, por supuesto, y castreño. Eta ea zer gertatzen den. Momentuz Mutriku deusto, Busturialdean Laredo eta Lutxana. Horrela doa aurko zailkapena, bigarren ziaboga honetan, oraindik heltzear Portugalete, Camargo eta Castro geratzen dira. Laizter izango da Portugalete, Lanerditan. Hori guztan ditugu, ea zer gertatzen duten, ea nola egiten duten. Portugaletekoek. Adi, proa, arraun hartzen du proak. Eta ordoa jarrilera, eta... Adi, eta... Bai jarrilera. 10:30, 18. Beraz, momentuz, bigarrena, jarrilera. Demo iguala, todo dionik. Mutrikun demo iguala. Bai. Ziagoa hona indu gainez. Castro, ¿no? Pues aquí viene la marcación de Camargo, pero si vemos muy cerquita la marcación de Castro, de Camargo, yo creo que inclusive podía haber subido la diferencia entre Castro. Hor ikusten ditugu dronaren irudi ederrak, oraizean. Eta ja ikusi ditugu Camargoko arraunlariak, ea Camargoren bigarren ziaboga, beraz Lanerritara, Mutrikuren denbora 10:17, hobetzen duten, adi Camargo, hor da Virgen del Carmen trainerua, eta bai Camargorentzat. 10:31, beraz momentuz Mutrikuren denbora hobetu dute kantabriarrek, hor doaz. Mutriku eta Portu dakate, pelea. Bai, hor egongo dira. Gogoratu behar da ere bi zigor daudela, bat Laredorentzat eta bestea Deusturentzat. Eta hor datoz, ja bigarren ziabogara, hor datoz liderrak, Castrotarrak. Hor datoz Ea Castroren bigarren ziaboga hau. Gerai proa sartzen du eta bai Castrorentzat. 10-15. Eta 10-16 Castrotarrentzat. Momentuz denborarik hoberena, ordoaz Castrotarrak. Bitartean ederra hor hirugarren ziaboga hori egiten. Eta ea ederra, oi ama! Ederraren ziaboga. Jazti horretin, no? Horrita kontra. Bai. Hemen pasain da. Eta badeko 17. 17:23. 16 izan du. 17:33. Bai, 36 cm. Beraz, momentuz badeko hirugarren ziabogako lehenengo denbora, 17:33, eta hor ikuste ditugu traineru gehiago, itxasadarrean gora eta bera. Gusto dituzu horrelako estropada, Jose Luis? Erlojupeko lanetan edo hobeto formatu klasikoan? Bueno, hau gustatzen zait, binakakoa da txarrena, mundundan zait txarrena. Binakakoa aurrena dikoena, itiare ondo juten da, eta atzen gelitzen denak segundu asko galtzen ditu. Asko zeo oia daula, binaka baino bakarka. Ordoa Laredo ere. Opolitena eta nahi dugu, kampu ondo ona balima da, lau. Lau o 6, nik Castron 6 egingo nuke. Oan ikusetan estropio politena, urte baten Castron egin 6 ekin da, ematen zu mundiala da emanko mobil. Olimpiada dagoa, harria. Eta badeko Laredoren denbora, 17:31, 17:31 Laredorentzat. Beraz, Lutxararen denbora hobetzen du, baina goratzen dugu 10 segunduko penalizazioa dutela Laredokoek. Beraz, momentuz, horrela dena geratzen baldin bada, Lutxana aurretik egon litzateke. Hor Mutrikuren ziaboga baita ere. Eta 17 minutu eta segundo bat Mutrikurentzat. Zuretzat zein da arraun kanporiko berena? Kanporiko onena, askotan onena, guztona juten dana. Nek irutzen zaitu onen txonetako bat Castro dola. Kanporiko onen txonekoa gero dana jende gustatzea Donosti, baina segiro dan, zautzen eba, izan nuke zautzare beti aurrenekotako estropa da, kontxatik kenduta beti ara zautza esaten zen, estropik onena. Eta kanpo, azkaz, gero segiro da gaun, leheno gero Bilboko nervionen erra da.
baina lehen oiten zan pleamarra, egiten zan dagoen egiten zen garaitan. Esan da, horrek puskatzen du. Korrientakin, aiziakin, da kalietan. Baina, danak inok esaten dute ez dutela nahi, etorri Portugaleten, Portugal kante azpin korritza, eta zuk hartu zizu deunbak, aurrenekoak, azkenekoak, eta deunbi gutxina, diferentzi txikina horren zaten da. Baina azkenian bi kaletatik korritzen da, gautik batetik. Baina, haitu, azkenian aurrenekoak, azkenekoak, mentakai txikina horren zaten da. Bai. Eta Adi Busturialdearen ziaboga, ona izan da, eta laizter izango dugu jara Busturialdearen denbora, momentuz 17 minutu eta 22 segundu, momentuz bigarrena izango litzateke Busturialdea, eta gogoratzen dugu Deustuko trainerua eta Laredoko trainerua 10 segunduko penalizazioa dutela. Hor, irteeran estatza ez hartzeagatik. Gainera, arraunlari bezala eskertzen da publikoa gertu izatea? Etxa, arraulen zuatzen etxa inokin guatzen. Nahi duzu, nahi duzu irazi. Irazi, azkenaz gelitu, no? Baina, zu arraunien txegoen etxa guatzen ez zure familiekin, ez zure kamisetakin, gutentzera, tope gutentzera. Eta Adi, tomateraren ziaboga baitare oso gertu. Hor korrontea... Ua peligrosua da, han pasa inmerdu, han pasa... Zemat, esan du? 17 minutu eta 10 segundu, 11 segundu, 17-11, 17-11, eta laizter izango beharko ditugu, lehenengo traineruak hemendik, Lutxana 21 minutu daramatza arraunaean, beraz laizter helduko dira Aitor Sauturen gizonak, bitartean hor Virgen del Carmen trainerua, bestuan izan zen. Eta ea zer gertatzen den, Adi Jarrilleraren ziaboga ona, Portugaleteko entzat. Ea zer gertatzen den. Hor dator Lutxana, Laredo ikusten dugu bitartean, eta Lutxana Adi ederraren denborara, ea zer gertatzen den, Adi, Sauturen gizonen denborara, Adi zer gertatzen den, eta bai Lutxana! 22-29. Bitartean Portugaleten denbora, hor laizter izango ditugu denborak, hor Camargo ziaboga egiten, ea zer gertatzen den, ziaboga goratzen dugu beko ziabogia pizka... 22-29, el tiempo. Momentuz hori badirudi dala denbora. Bitartean hori ikusi ditugu Castro eta Camargo gurutzatzen, eta Laredo laizter izango da Laredo eltzear da, ea Pejinukaren denbora, ea zer egiten duten Laredokoek, Adi, hor heltzen dira, 20. Adi, bai, eta Laredo, eta bai Laredo. El mismo tiempo. El mismo tiempo. Eta bitartean Yo Castro... 29 les he cogido. Castro bitartean ari zen... Ahora, los jueces ahí... Si igual Portu no sabemos, yo no tengo ni puta idea. Ez, 16:57 egin du Camargok. Zemat? 16:57. Portu oraindik ez dakigu, eta mutriku, Adi mutriku oso, azkar mutriku... Bai mutriku! Decíamos que Laredo 22-29, tiempo de mutriku. Badirudi... 21, no sé qué estoy tratando. Momentuz... 21 está Zemat. Bai. Estoy dando hartu. Ea zer gertatzen den... Portu ondo manain onda. Castro 16:24 denbora. 16:24. Bai, beraz, momentuz liderra hirugarren ziaboga horretan. Camargo 16:27. Beraz, bigarren izango zitekeen. Gogoratzen dugu, Laredok duela 10 segunduko
zigorra, beraz badirudi gaur Lutxana azken postu horretatik atera galko dela. Deun bak, inontzi di niakillo. Bai, ditzi gora bera. Portun deun bak ez dakar. Laizter izango dugula uste dut. Ea, zer gertatzen den. Beitu, 16:59. Bai, 16:59 Portugalete, beraz hor Castro liderrak, Camargo bigarren eta Portugalete hirugarren. Ea, zer gertatzen den, hor heltzear dago Busturialdea, Adi Busturialdea. Ea, zer denbora egiten duten bizkaitxarrek, Adi azkenengo paladatan, bukatzear dira, azkenengo bost palada, ea, zer gertatzen den, eta bai Busturialdea. 22-14, ¿no? Bai, 22-14. Y aquí viene ya la tomatera, la embarcación vizcaína, los de ya les quedan cada vez, lógicamente, cada vez menos metros, pero van a hacer yo creo que mejor tiempo que la embarcación de la Busturialdea que acaba de entrar. Eta baitu lehenengo denborak, hor ditugu Lutzanak 22, Mutriku 21:52, eta goratzen dugu Laredori 10 segundu jarrita 22-19, eta hor dator Deusto, ea, zer denbora egiten duten Deustukoek, Adi Deusto, bai Deusto. Beraz, 22:07, goratzen dugu Deustuko tripulazioa ere zigortuta dagoela, eta beraz, hor ditugu lehenengo denbora horiek. Deustok ez du horrekin... Ea zer gertatzen den gaurkoan, baina momentuz Mutriku lider 21:52 seguruekin. Eta hor dator Jarrilera, heltzear da, ea Jarrileraren denbora. Momentuz, hirugarren ziabogan nahiko denbora ondo egitute Portugaletekoek, ea zer gertatzen den, Erandioko ikurriña honetan. Adi Jarrilera, azkenengo metrotan, Adi Jarrilera eta bai Jarrilera. 21:47. 21 minutu eta 57 segundu. 2 segundu azkarro osa baino. Bai. Mutriku osa baino. Beraz, momentuz Portugalete estropada burua. Eta zer gertatzen den hauen bien artean. Jose Luis azkenengo bi trainerua geratzen dira. Ea zer gertatzen den, hor dator Virgen del Carmen trainerua, hor dator Camargoko trainerua, Adi eta Castro oso hurbil, Castro Camargotik oso hurbil. Beraz, badirudi Castro eramango duela bandera, baina lehenengo Camargo, Adi Camargo deren denbora eta bai Camargo. 21:32. 22, Camargoren denbora, eta badator Castro, Jose Luis. Oso hurbil. Sube la música, sube beste bat, Castrora, Jose Luis, ea zer gertatzen den. Beraz, apostua irabazi duzu, hori argi. Erresa zangau. Adi Castro, azkenengo metrotan, Castro nadoa bandera. Adi Luismi, bai, Luismi Villarren gizonak, beste bat Castro nadoa. 21:02. Medio minuto le ha metido a Camargo. Esta es la real. Eta horiek dira denborak, 21 minutu 2 segundu Castroren txat, segundu eta erdi sartu dio Camargori, eta orain txanda bitartean, pausa bat egingo dugu publizitatera, eta laizter izango gara bueltan, denbora behin-behineko denbora ofizialekin. Beraz, orain gatoz, publizitatera goaz, eta bueltan gara. En un momento de forma tremendo, de verdad, impresionante. ¿Buscas un taller de confianza? Talleres Esga. Somos expertos en reparación de todo tipo de vehículos. Disponemos de servicios de cita previa, recambios, accesorios y servicio postventa. Somos líderes en el sector desde 1980. Servicio de góndola, centro oficial de tacógrafos, asistencia 24 horas, vehículos industriales.
concesionario oficial de MAN, Stoneridge, Smith, Cargo Bull, Talleres Esga, carretera Torrelavega Oviedo, kilómetro 5, Valles, Cantabria. La Ermita Cantabria, los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entradas sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece. Arrastion, berriro, etorriak, berriro ere, erandiora, Lutxanaren etxean gaude gaurkoan, eta, badekogu lehenengo estropada bukatuta, horatzen dugu, gurekin da Jose Luis Korta, Jose Luis, arratsaldeon berriro. Bai, arratsaldeo. Kastroa doa bandera? Bai, errez gainez, minuto erdia bigarrenari, diferentzia ganbia do. Castro kemendak hauan abekin, deumetan lola bitzen danoan RC1ko ekin, hori da aben referentzia, bestekin sobratuta dabe, arraunan ondo iteu eta minuto horri jakentzia kontrarro baten, esan iruge berroi eta gehiago segundo diela hobiak. Alkarrekin esango balitake, berroi eta gehiago segundo. Kontrarro baino gehiago kentzen da, bat aurrien da bestiatzen ikusten daren, eta gaurko nian kiston diferentzia dakate. Irutzen zait, Castrontzako oan atatzen dian abedia la kontra jo. Hori ikusi ditu, pantailan, Castroko arraunlariak. Jose Luis, ondo da, esan dezakegu ondo ezagutzen duzun klub bat da Castro, pasaren urtean azkenengo denboraldia izan zen beraiekin, mutiak ezagutuko dituzu. Aurtengo proiektua guztiz desberdina dela dirudi, ezta? Ba, diretiba berria, jende berria etorri da arraunlariak asko, lehen urtekoa gaur uste bakarra dikuela uste lehen urtean ikunuan Estibore lauti dikuan hori, beste gaien txain. Bi bakarrik handiko asti lehen urtean nitunak, hiru bakarrik da bitzautian, eta dala berria dia, zenuke kuadri jauna indu, entrena hori da behar nahi jauna, gainetik mutilakonak etorri da kanpontxiranak eta lehen urtean arraunen inetzunak, eta gu lehen urtean maiatzen hondik zazpi arraulai bakarrikan, kateak ginean, porque kaikuk eta ziermanak zazpi mutila jaziuloko, beste ez ginean atera ingo, eta ikusten da urtean kuadri jauna dakatela, eta irutzen zait, tiploa zioa dakatela, momentotan RC1ko egin. Ikusiko dumetan hemen, baina irutzen zait, eta izia igual, pixkat, gehiago igual ematen du, gora maria gora dikuan bezala, baina ikusko du referentzia, baina ikusko du, oanatatzen dian abeki monstruokin, haber nun dago Castro. Beno, eta Castrorentzat, herriarentzat ere, garrantzitsua izango da horrelako proiektu bat heltzera, ezta? Ba, jende animatu iten da, azken ebili, hor bandera egira, jende animatu iten da, gaztiak kluba etortzen dira, eta horrek ondo zabitzaren jende animatu iten da. Datorren urtean egitzen zait, aurten neguan uste bi kuadri treñeros eskala, eta datorren urtean ez du jenderi faltari izango, eta hori importantea da. Aurrena kantidadia, eta gero kantidadia balima kalidadia. Bai, eta hori dakatea urten datorren urteako saltu egingo dut, eta iritzen zait RC1ko gora urten ez dituzte dudarik izango denik, liga irazia dakate, eta abildaria de sobra dakate, eta datorren urtean ikusiko du beste kategorian, eta hor pixka refortzate balima da, bere intentzioa izango da, saltu itea, playon sartu eta azeteko saltu itea. Horitu ja denborak, Jose Luis, Castro irabazita, hori badakigu, Camargo bigarren, Portugalete hirugarren, laugarren Portugalete, 30 segundu bigarrenari bada denbora desentea, bigarrena izateko. Asko. Eta hor... Beno, Lutxanaren denborarekin nire ustez hor zerbait dago txarto egongo da?
Lutxana 22, 29 izango da, beraz Laredoren aurretik geratuko da. Eta, horiek dira gaurko denborak, ederra, gaztelerainaz esaten den bezala, Asedio del Pozo. Aitu, ikusi da, hor diala bitza, pelean esan nuke, naiz irazi esan nuke lehenko bezala, minutu herria o minutu atzetikan, guztiak gazteak animatu iten dira, ikusten batu joan hor gaituk, bertan gaituk, gaur penalizazioekin da gauzakin, baina penalizazioa da bere, esan nuke denba berdinakin ditute, eta hori animatuko da, bilarko estropatek hori animatuko dira. Eta, orain ARC bateko ontxiak izango dira, Laizter hemendik, eta, momentuz deusto da burua, bata oso hurbil, Zumaia, bigarren, lehenengo talde hau begiratzen izen potolak daude, Pedreña, Kaiku, Astillero, Atete mandere giraz dago, jende asko dago, eta nuke, bai, Zumaia, bai, bezala, ize historikoa, Zumaia, Kaiku, Pedreña, ze kategori da ben, esan nuke ikuste ditu, hor bi kantabro, ze kategoriko dian, bai, Pedreña, bai, Astillero, aztetzak Gipuzko aldera juten za, eta ze kuadrilla da ben, Zumaia, ari kuadrilla hona da be, eta hori hona da, zenuke bekoak ebiskat goikuak espabilatzeko, baina zautzeko kuadrilla hona daka, deustok kantera egin ze kuadrilla indun, bi bandera irazeitu, eta gaur arriskoa da, negoan favorito behar jarriko nuke hemen, ez irutzen zait, herri joa izautzen du, erreza ez du zango, baina irutzen zait, farito jarri berba nuke, deusto jarriko nuke. Azken, zu esaten zenun, azkenean, bigarren kategoria bat izan da, askotan, bigarren maila denez, badirudi traineruak txarragoak direla, edo ez direla mailako traineruak, baina zu esan dituzu, historiko asko, badirudi ez, baina maila potentea da ARC bat liga. Ikusiko da, deumetan ikusiko da, esan akarrekin iten duten, estropa askotan juiten dute, RC1 eta ACT-ko, eta ikusten da, azkenean playoff alitzen dian Portugaleten da baizan, illa esan deumetan ebitzen dira, ikusten da, lehen urtean doitan da, azkeneko urtetan playoff irazten dutenak, ACT-ko askori, baino deumo egiten dute, esan duke nivela da gola, bigarren gota hori hona da, hori Baikoak animatu iten du eta goikoak loiterik iztakete. Eta, ea gaurkoan zer gertatzen den, baina momentuz Deusto hor dago Jose Luisen apostua, Deusto buru, eta zer egiten duten etzetik oso gertu, baina, ja traineruren bat berotzen, eta badirudi entzun dugu minutu bateko, minutu de silenzi egongo dela ARC bateko irteeran, ez dakigu zer gaitik, baina minutu bateko egongo gara izilik, hor norbaiti errespetua gordetzeko intentzioekin. Eta badakigu zer gaitik, Deustuko arraulari baten amoma zendu da gaur, beraz hor egongoa minutu bateko izilunea, hor errespetua sortzeko. Por el fallecimiento del familiar de un remero de Deusto. Aquí un minuto. Beraz, Laizter izango da minutu hori, hoi gitxitan. Eta Laizter ibiko dira traineru hauek. Hor estropaetan goratuko dugu, 2 minutu barru minutu bateko iziluna egongo dela, errespetua erakutsiz zendu den Deustuko arraulariaren amonari. Baina momentuz dagoena hor ditugu ja denborak.
urte askotan egin dugu hori. Hor, laizter izango da denbora, oza, parkatu, banderaren zea, bandera Castrori emoteak, Castrora doalako bandera berriro. Hor, denborak. Primero el minuto, luego la salida y luego la entrega, por favor. Minuto, salida, entrega. A continuación vamos a guardar un minuto por el fallecimiento de uno de los remeros de Deusto, de uno de los familiares de uno de los remeros de Deusto, así que agradeceríamos que todos se acercasen aquí a la salida para guardar ese emotivo minuto de silencio. A las 8, Monchu. Vamos levantando los remos, por favor. A las 8. Vamos levantando los remos, Mercedes. Eta, esan bezala minutu bateko izilunea, respetua sortzeko, erakusteko zendu den tomateraren arrolariaren amoiagatik. Eta ea... Levantamos los remos, por favor. Levantamos los remos, por favor. Hor... 2 segundos. Eta... Eta hor da minutu hori. Arazoak izan ditugu mekanikoarekin, baina, bueno, beste alternatiba bat aurkitu dugu, eta... Sentitzen dugu, zendu den amonagatik. Eta laizteri jarraituko dugu gaurko estropadarekin, 39. Erandioko banderarekin. Eta, beno, hor Deustoren zea, Deusto momentu da lider, lehenengo talde honetan. Eta beno, lehenengo 6 trainei baterako dira, eta gero beste 6. Eta beno, ea zerretatzen den. Jose Luis, kasu horretan bitxanda direnean, bueno, bigarren txandakoak referentzia dute denbora, lehenengo txandako denborekin, ezta? Bai, baina hemen gauz batek gehiago gustatzen zait, hemen beak hartutako duen bat dira, ez ATT mesara. Informazioa momentu hori esaten dute, nire ditzen zait pingani jokin da, horrekin ez dugu mejorarik, nire ditzen zait ez dela pingani jo patroiak askotan engainatu iten ditugu, ez dugu patroiak beren lana ez dute iten, lehorretik handirikitzen ditu askotan da, horretik esaten di askotan aberik, baina hemen ikusiko dute, badaki eta aurreneko tandako egiten denbak bigarrenko, nik batzen nahi nino kaikunda urteaitan, nehonek apuntatzen dituen, kostauan apuntatzen dituen, aurreneko balizakoa, bigarrenko balizakoa, eta nehonek apuntatzen dituen denba, relekua jartzen du martxan kilometroa esku batekin, eta nehonek ematen dituen referentzi guztiak, eta referentziko ona dago. Irutxetzetena da garko nian, ETBek ematen duen referentzio horiekin arraula jentzako ez da mejora egiten, porque beti atxetin dikoela baki un segundo kogindu, harrapatzen, eta hori laundutzen dioto atxetik horritzeuen entzako. Eta, beno, protagonista bat deko gugurekin, itxoin dugu gestioak egiten dagoelako egiten. Bueno, decíamos en castellano que tenemos protagonistas. José Luis, te pillamos poco la boca llena, pero bueno, son viejos conocidos. Arranch, presidente de la Marinera de Castro. Bueno, primero de todo, enhorabuena. Hola, muchas gracias. Bueno, es mejor presidente que el remero. El año pasado no ganaba y este año está ganando todo. Por alusiones a Arranch. Bueno, él lo sabrá bien. Bueno, yo no sé qué le estáis dando de comer a los chavales en el club, pero estáis imparables. Bueno, la verdad que están trabajando muy bien, hay un equipo con muchas ganas, con mucha ilusión y luego además es un equipo que le permite al entrenador
hacer rotaciones y que todos ellos estén frescos y bueno, la verdad que están saliendo las cosas que, bueno, a pedir de boca, ¿no? Tú como presidente, cuando empiezas a montar el proyecto, porque bueno, supongo que es algo que lleva tiempo, ganas, ilusión, ¿esperabas unos resultados como estos? Bueno, al principio de todo no te esperas, ¿no?, que vaya a ser todo tan así de rápido, ¿no? Pero ya cuando empezábamos a ver el equipo que se estaba conformando, como te digo, ¿no?, un equipo que sabíamos perfectamente que tenía nivel, y ya una vez ver el equipo, pues sí que nos planteábamos el objetivo del ascenso directo. Bueno, vamos de momento a comentar ahí la salida. ¡Ay, Barcote! La primera tripulación de ARC1. Bueno, el año que viene, entre esos botes, Arranz. Pues sí, ojalá. Todavía estamos en el Ecuador de la Liga y esperemos que no pase nada, pero sí, el año que viene pues esperemos estar con estos equipos que están saliendo ahora y a ver qué nos depara el año que viene. Pero de momento a disfrutar de las banderas, ¿no? Es así, no hay que correr, hay que disfrutar de lo que se está haciendo, que por mucho que nos pensemos no es fácil ganar, sea en la liga que sea, no es fácil ganar, siempre hay equipos que te lo ponen muy complicado y hay que disfrutar, ¿no? Hay que disfrutar del proceso y año a año pues disfrutar todo lo que se pueda. De momento a disfrutar también con la afición, supongo, porque luego habrá el tradicional recibimiento que hacéis en Castro. ¿A qué hora lo tenéis? Pues hoy será a las 8 de la tarde en la plaza del Ayuntamiento. Pues ahí nos quedamos. Arranz, enhorabuena y a disfrutar. Gracias a vosotros. Eta baditugu hor beste traineru bat, estropadan, hor daukagu hori juku be traineru hori, ea zer egiten duten horiokoek, eta goratzen dugu KE bat talde honetan, bi tanda egongo direla, eta hor ikuste ditugu arraunlariak ere, Erik Herreras patroilanetan, Angel Maria entrenatzaile bezala, eta Jon Barranco proban, eta, bueno, ea zer gertatzen den, ea hor, Lapurdi arazoekin, hori ikuste ditugu hori joko arraunlariak, eta, bueno, zure etxekoa, Jose Luis. Goño, oan ikusten lehen otxola martxan, oan eark ikusten dugu hemen, salidak, birian ikusten dugu hemen, omaten du luzerran gabela oan ikusten estropa, mobilekoa. Adi, Lapurdi, Lapurdi ere. Kosta zailo jartzen, bai. Eta badoa Lapurdi, hor lehenengo metrotan, beraz, txanda honetan joango dira Arkote, Orio, Lapurdi, Ibaika, Hondarribi eta Astillero. Ematen du aize gehiago eta dagoen lemainoan, irutzen zait. Beraz, behitu hori ikuste ditugu? Urare Maria gora dator, da normalian ura gora datorren aiziare gehiago esaten da, atzaldian esaten da aizia bera, baina ematen du aize gehiago dola, irutzen zait. Hor ditugu Lapurdiko arraunlariak. Hau Ibaika, no? Gorka, bai, eta hor ditugu Gorka Sarria, bai, Gorka Sarria patroilanetan, entrenatzailea Baitut Ondikola, eta Gesan Etxegarai hor proban, Lapurdiren arraunlariak, eta 10 segundu, ja, Ibaika ateratzeko, Madelen trainerua ateratzeko, bat, eta bai, Ibaika, laugarren trainerua, lehenengo txandako laugarren traineru hau, goratzen dugu honetan 6 trainerua aterako direla eta aurrengoan beste 6 traineru, eta, beno, momentuz badira Arkote, Orio, Lapurdi eta Ibaika, estropadan. Joder, ¿dónde saco eso? Eta Laizter. Hor ditugu denboren, hor Lapurdiko Ibaikako arraunlariak ikusten ditugun. Hor ditugu, hor Dumbru entrenatzaile lanetan, Ander Urtasun proban eta Ander Errekondo hor patroilanetan, eta Adi bai Ama Guadalupekoa, irteera, Hondarribirentzat, hor doaz, Gipuzkoarrak, bere lehenengo metrotan,
Orain ikusi ditugu patroiak hor agatzatuta aizea ekiditeko, ez da, Jose Luis? Bai, aizeak ebagizu. Pero gauz batzuk egite ditugu, anguri gustatzen zegunak, inok arraunik ez du repalatzen noan, gare baten danak arrauna repalatitu egin harritzekoa da, barkoa joan bakizu zeiten da kopia, irazten duenak espadu du repalatzen, beste danak hori ikasten dute. Repalatu aizien kontra, lehen goztarrak gura itonak eta ikusiko alenuke, bizkarreko errak emango lixioke. Gure aizien kontra leheno, juteko promua jartzen degiltzekin aizien kontra zeiteko, hobeto egiteko eta. Elko nina ez dute repalatzen. Ez repalatu gabe bukara egiteko, paladan bukara egiteko ona da, esan nuke arrauna jo bultzat atatzen zu, baina gero iritzen zete repalatu inberlitzakela, baina, haitu, oan danak horreak jundira, kopia egiten dute. Zanik irazten du, arei kopiatu. Adior, bada lehenengo txanda honetako azkenengo trainerua, ordoa astillero, ea zer egiten duten kantabriarrek. A ber, handiko ziko dute hometan, a ber. Baina, beno, momentuz, Arkote Orio, Lapurdi, Ibaika, Ondarribi eta Astillero, badira lehenengo txanda honetan, ea egiten duten denborak, ea zaila da, Jose Luis, baina posible da lehenengo txandatik estropa dira Astillera. Ja, inberluke, zaila da. Beno, balitek, aiz asko karri beluke Castro zeiteko, baina Castro denbo nahi gauduro ditzen zait. A ber, ikusiko dugu referentzia aurreneko ziagoan zete honbak iten dituten. Castrokin konparatzeko. Hori da importante. Hor lehenengo bai. Ara zeiten duten, da honea zeiten duten. Horrek akutsiko dugu, korrienta gehiago daun, aizea gutxio daun. Hori ikusten dugu, ja, Arkoteren lehenengo ziaboga. Ziaboga ona. Hor goitik ikusi izan dugu. Doma txarra, Hor. Doma jarri txarra. 5:52 esan du? Bai, 5 minutu eta 52 segundu. Bai, doma jarri txarra. Arkoteren txat. Eta hor Castroko marinera bitartean. 20 segundos más lento que Castro, Eso quiere decir que hay mucho más corriente y viento. Hor Castroko marinera trainerua. Kontuz de bandera nik amarratu a ver si lleva a llevar el viento. Usted ondo amarratu dugu ya eta. Ez, hor Castrokoek ondo hartu dute bandera. El mayor no. Eta bitartean hori ikuste ditugu. El mayor no. Bueno, momentuz atzetik entzuten ditugu hor Entrega el mayor, porfa. Hor Orioren ziaboga, momentuz, bitartean, ona izan da. Hor Orio bitartean ateratzen, ziabogatik. Hor 5 minutu eta 50 segundu Orioren txat. 6 y pico. No hay cambio de titularidad. A ver si vais a ganar la bandera, La otra no nos dan, la otra tampoco, ¿no? ¿No? Eta ordoa Lapurdi bitartean, bat taldeko traineruak, hori ikusten ditugu, momentuz, hori horien denbora 5:50 eta Arkoterana 5:52. Es que hay que decir las cosas y organizarse un poco mejor. Eta Vaya, para acá, para el otro lado, dentro de hora y media. Lapurdien denbora 5:53. Lapurdiren txat, momentuz la bandera Castro. Lapurdiren denbora izan da hoberena. 5:53. Lapurdiren txat, momentuz, hori ikusten dugu Ibaika. Badoela hor goitik ikusten dugu, hor Ibaika. Hor irudi politak, dronaren irudi politak, horrela ziaboga ikusteko. Ea Arkote, parkatu Ibaika, ea Ibaika. 5:41, ¿no? Ya ver. 5. Eta Ibaikaren denbora 5 minutu 40 segundu. Beraz, Lapurdiren denbora hobetu dute. Eta momentuz Ibaika, Lapurdi, Orio eta Arkote horrela dago zailkapena. Lehenengo txandako zailkapen hau.
hor ikuste ditugu. Ordoa bitartean, Ama Guadalupekoa, hor Ziabogara gerturatzen, lehenengo Ziaboga horretara, hor ikuste ditugu goitik. Eta ea zer egiten duten, Gipuzkoarrek, adi. Bai, Hondarribiarentzat. Eta ea denbora laster izango dugu. Eta 5:42 Hondarribiarentzat. Momentuz Castroren denbora ez dute hobetu. Estamos de puta madre, aquí mira, he comido 7 bocadillos. 7 bocadillos. Beno, jakingo dute, ikusentzulek 7 bokadillo hartu dituzula. 3 bakarrik. 3 bakarrik? Ah, vale. Bi fanta. Horrela ondo, ezta? Garrafaldu gabe primera, segura, estropa nola, isilita, estropa ikusten, hemen, ordenadoretik ikuste dugula. Pantalla eta guzti, kilometro eskun, hemen faltik estakao, venga. Eta jendea gonilen egitea esate dio, Adi Arkote badago hemen, bigarren Ziaboga honetan, bitartean Astillerore behan Ziaboga egiten, Montuz Astilleroren Ziaboga ona da, eta Adi Arkote, bigarren Ziaboga hau, eta bai Arkote. 44, 10:44. Eta, pues... Jodido. Eta Astilleren denbora 5:38. Beraz, momenturik hoberena, baina Jose Luis ez dute hobetu Castroren denbora momentuz. Castro 5:31 egin du, Astillero 5:18, eta 5:31, beraz 7 segunduko aldea. Eta bitartean Arkote bigarren Ziaboga honetan 10:45. Hor ikusi ditugu Ziabogen denbora, hor erreferentziak. Eta hor Astillero ikusten dugun momentuan, Orio badoa Ziaboga egitera, Adiorio, eta nahiko zabalik, bai Orio. 10:43. 10 minutu eta 44 segundu. Están poniendo un segundo más que yo esto. Bai. Eta hor doaz, Gipuzkoarrak. Zure herriko trainerua, Jose Luis, hor doa. Bueno, trainerua, gazteena. Hori egeroa, azetera arraunean egiteko. Zaila dakate, beste selezioa, baizu ze pasatzen da. Baina, beno, hor sartzea badazen bai. Hori joan kantera, faltik ez da zaten. Lokoazak irabazteko fitxajek imeituzu hori da, problema hori etorri dauan. Hori jo batek banderek irabazteko fitxajek imeitu dakan kanterakin, Baina hori da. Adi Lapurdiren, Ziaboga, Adi Lapurdi eta bai Lapurdi. 10:32. 10 minutu eta 32 segundu. Estoy fallando yo, antes dábamos igual ellos y yo, ahora... Bai. Horre epaileak... Oiek, ni bainoan segundo baleno, igual batek no baina igualzua, oien abalillo du. Bai, hori da balio duna eta listo. Aigan, zu berko zea hor epailekin, denbora kartxera. Ondo da beho ondo hartuko eta aparatu nahi dazkate horiek. Eta, beno, Jose Luis, nola bizi da ja arronetik kanpo gitzi gora bera, ez zaude talde baten? Bueno, lasai, atxalde nahi du, bazkaldu, siesta bizkatin, telebista ikusi, inoa jumerrik ez. Zanuk, libertadia, Horrelako ja bizitza behar zenun, Jose Luis? Bai, garaia zan, Adi Baika... Bai, Baika... Ea, denbora, Ibekaren denbora... 10:37. Tengo yo mal el reloj, hoy. Eta ez duzu faltan botatzen? Ez? Ez maturten ebiligan. Ba, horregatik, azkenean ja rutina zan. 77 da, urgainean. Zan esatizu ba, eskamak abazkaula ja, ontxe. Beno, baina badakigu hor lutzenan egon zarela bizpairu egun, hor aitor laguntzen, ez da? Ala bizkat sortzeite duen baino, lehenko ez da mejor handik ez da guin, Beno, aurria ez dira geratu azkenengo postuan, beraz? Bueno, importantzia da teumetan horri bilidiala esakin Laredokin, lehenko urretza martzian hemen Deustoko Bilboko batesa maribili zidan, hortxe da, hori da, kate bertena, hori
kostagun estropa bat irazten dioten, horrek asko mongolitoteke ilusioa mutilari eta... Bitartean hori ikusten dugu ama Guadolepekoa, bigelan erditara hurbiltzen, bigarren ziaboga honetara, ea Onda Berribiako traineruaren bigarren ziaboga hau, adi, eta bai Hondarribiren txat. Eta... 31, Amar, eta amabi, Lapurdiren denbora bera, alaxe da, eta momentuz Ibaika, Lapurdi, Hondarribi, Orio eta Arkote, horrelago momentuz zailkapena, lehenengo txandako zailkapen hau. Eta bitartean hori ikusten dugu Arkote, goiti ikusita arraunean. Eta momentuz, lehenengo ziabogan, lehenengo postuan zeuden, 5 minutu 38rekin. Eta ea oraingoan San Jose traineruko arraunlariek mantentzen duten alde hori, handitu edo gitxitu duten. Adi, hor patroia prestatzen ja. Eta adi Astilleroren ziaboga. Eta bai Astillero. Ea denbora. Amar 31 Astilleroren txat. Tenemos el segundo diferencia. Bai. Leno igual amate genuen. Igual. Nek salida mehandu iso igual emango nion. Salida cosa. Bai. Zeitek eta hor segundua deko zue. Bandera egin. Ustez, mandi jo. Hori izaten da askotan. Eta ea, zer gertatzen den? Eta... Llevan el tiempo de Camargo, dan estos parecido, Bitartean... Camargo ondeumakin biderditan, Bai. Momentuz Castroren denbora ez dute hobetzen. Berez nahiko urrun, 15 segundu kaskarrago. A ver si llueve, estoy esperando que llueva. Para la huerta, para que me irriguen los tomates y las vainas que tengo en la huerta. Es que no tengo agua ya casi, si no tendré que echar agua salada. No sé cómo no será bueno, ¿no? Ez daki ni hori ona izango den, tomatentzako. Bueno, ahí tengo ni entrenamiento beti urgasilla, eten un tragua. Entrenamentutan urgasi traguak? Lehenos genu, ematen kaikutik enplentzeino jutekin, eta ez urik, ez motorrik, eta ni egar janegaren hau agustitzen un urgasiak entragoat. Uretan igari zabitzala bezala, trago txiki bat, eko tortzen zinaren, ordu hori bat, behia bezala, gulugula. Eta ito hona da, no estan? Txarra dala esaten dute gatza, azokria de txarra dala, eta zer da ona. Bai. Jangabe otia, eta jangabe. Pandargote, 17-13. Beno, baditugu hirugarren ziabogako lehenengo denborak. 17, 13. Esto quiere decir que hay más corriente. Bai, korrente Pierden palli. Gehiago orai. Aiziare bai, Bai, aizea gora egin du. Ara galtzen dute. Bai, eta aizea eta korrontea gora. Itzazoa gora doanenean baita ere. Beraz, momentuz. Astillero lehen gotxandako denborariko berena jarri du bigarren ziaboga honetan. Eta 17-07 horiren denbora. 17 minutu eta 7 segundu. Hobeago. Eta ea zer gertatzen den, baina momentuz denborarik oberena, Astillerorena. Joan zaigu elektrizitatea, Jose Luis, eta galdu dugu pantalla. Bai, pantaiarekin oso gustora zeudela, baina... Amerikanok etorri dia, o? Zuzeneko gauzak. 17:46 Lapurdiren txat, hirugarren ziaboga horretan.
Eta ea zer gertatzen den oraingoan. Eta momentuz astillero denborarik oberena. Zu Deustu irabaziko dela esan duzu, Jose Luis. Ea zer gertatzen den, bigarren txandara itxaron beharko dugu. Baina, ez dakit, giroa aurreneko arrete biko baino giro denboak ila txarro egiten dute, aizien kontra galdu egiten dute, denboak honea rekuperatu du. Baina ikusiko dugu, astillero hemen, deno eta astillero eta ondarrok. Imaika 16-39. 16-39. Eta ea ze lehenengo komparatiba, Camargo eta Castroren artean, hor Ibaikaren denbora. Eta bitartean ikusentzuleok ez, baina guk ikuste ditugu traineruak berotzen. Eta bitartean astillero denborarik oberena. La corriente lo que te quita te da, pero el viento te quita y no te da. Ez que askotan haitzen dugu telebistan bai, haizeak kontraiko azitak hola ondo ingo diote bai, kaka. Eta denbora gehiago ditugu, Hondarribia 16-48. Eta hor ikusi ditugu ja traineruak. Momentuz Ibaika Lapurdi, Hondarribi, Orio eta Arkote. Eta bakarrik geratzen da astillero ziaboga hori egiteko, hori ikuste ditugu. San Jose, hori ikuste dugu San Jose trainerua. Matxarrengo dugunak, beste zakokin, ojo, Arkotek. Da makilla 21 berrogei, kostengo zailo jaitsiko du, astilleroen ziaboga on, astillerena. Eta hor dator Plentziarra, hor dator Arkote, ea denbora, adi Arkoteren denbora, ARC bat ligako talde honetako lehenengoa, bai Arkote! 21. Zema esan du? 16-45, astilleroren txat. Eta ala ez izango dugu hor Plentziarraren denbora. Ibaika, temoik onena, Bai, momentuz Ibaika liderra. 21-52, hostias. 21-52, hostias, askok. Hostias, mutriko ondo moain du, Eta bat berrogeita mazei. Eta hori zegatik izango da, Jose Luis? Kaskarra jarri delako reguraldia? Korrienta, kentzen duna, eman iten du. Baina aiziak asko kentzen dizu eta eman etxe zuten. Aiziak ez du baten launtzen. Kontrak izten pila, segundo pila galdu. Ikusten da, deun bat txarra indula, Arkotek, konparatuta aurreko tandak sakokin, RC2kokin. Bitartean hori ikusten dugu, Orioko trainerua, heltzear dela, azkenengo metro horietan, adi Orioren denbora, bai Orio. 21-53. Segundo. Hogeita bat, berrogeita mairu. Bila zemategira zinean, Bai. 21, 46. Bai, momentuz denbora txarrak ARC-biko traineroekin alderatuz. Azkar da biltzabek, Bai. Adi heltzear dela Lapurdi haien azken metrotan. Adi Lapurdiren denbora, heltzear dira, azkenengo paladak eta bai Lapurdi. Hogeita bat minutu eta hogeita bost segundo Lapurdiren txat. Hor ikuste ditugu, arraulariak, leher eginda. Bigarren, Castro bakarrik irazi dio. Hostias, casi medio minuto, 20 zema dindu, 22. Hogeita bat, hogeita bost Lapurdiren denbora. Eta bitartean 23 segundos, Bai, gogoratzen dugu Ibaikaren denbora izan dena honena hirugarren ziaboga honetan. Eta hor dira Ibaikako arraunlariak, heltzear dira, ikusi ditugu hemendik haien azken metrotan. Bitartean horra Guadalupekoa azkenengo luze horretan. Eta azter gertatzen den,
Adi Ibaikaren denbora, momentuz hirugarren ziaboga momentuz denborarik hoberena, Adi Ibaika, azken metrotan, Adi Ibaikaren denbora, bai Ibaika. 21-18 Ibaikaren txat. Momentuz denborarik hoberena, alaxe da, Ibaikarena, 21 minutu 18 segundu. Castro 16 segundu. Ea hori mantentzen duten. Eta eltzear dira Hondarribia eta Astillero lehenengo txanda honen denborak. Hori ikusten dugu Astilleko trainerua, JK, Kantabriarrak, eta eltzear dira gizon hauek, haien azkenengo metrotan, baina lehenengo Ama Guadalupekoa, azkenengo metrotan, azkenengo palada horiek ematen, hor ditugu Hondarribiako arraunlariak, ea zer gertatzen den, 21-18 demorarik hoberena, Ibaikarena, Adi Hondarribia, bai Hondarribia. 21 minutu eta 25 segundu Hondarribiaren txat, beraz, Lapurdiren denbora berdina. Itu, zein aurretik, Lapurdi Hondarribi. Bueno, nik igual hartu dio nik, 25. Eta hor ikuste ditugu, Astilleroko arraunlariak. Azkenengo metrotan, Astilleroko arraunlariak, ea ze denbora egiten duten, Kantabriarrek. Ordoa, San Jose trainerua, ea zer egiten duten, momentuz denborarik hoberena. Ez du ditu ingonen abek. Uste duzu zetz? Momentuz 21-18 da denborarik hoberena, Ibaikaren denbora. Amabila, ez dute atzetik abek. Hor azkenengo metroak, San Jose traineruaren txat. Adi. Azkenengo metrotak Astilleroaren txat. Adi Astillero, bai Astillero. 21-26, horiek dira, momentuz bai, denborak, eta goratzen dugu ez direla denbora ofizialak, behin-behinekoak direla. Algo les ha pasado la tiaboga. Baina, bueno... Jon Basko galdu ditute, azkeneko larguan, porque handemoik honena zuten. Etzi handemoik honena ez. Hane aurretik antzitzen, 6 segundo. Eta momentuz... Bigarren txandako traineruak prestatzen diren bitartean, pausatxo bat egingo dugu publizitatera joateko, eta laizter izango gara hemen bueltan Erandioko ikurriñan. Orain arte! Yeah, I'll be ready for you, no matter where you're going. Oh, yeah, I'll be ready for you. I'll keep an eye out for you. Yeah, I'll be steady for you. El verano que te llevas de Cantabria sabe a norte. Junto al muelle, bajo el sol y la brisa, la tienduca de Cholo, junto a la riberuca, tapas de mar y tierra, aromas que provocan chipirones, pulpo, mejillones fresco y quesos ibérico y alita babacua. Ven al muelle Tres Once frente a más 6 dentitas y su hincha 85 para reservar. Arroces hamburguesa, premio sin igual, la tienduca de Cholo te invita a soñar.
Celebras un nuevo espacio de ocio en Torrelavega, en la calle La Saga Larreta número 21. Ya vais a ver qué instalaciones más espectaculares aquí en Torrelavega. Ya podéis hacer vuestras reservas en la página web celebra.es. Es una instalación que te da muchísimas facilidades, desde cocina, esta zona de barra y mirar qué zona de comedor más espectacular. Hasta 30. Arratsaldeon berriro ere, eta ondo etorriak berriro Erandioko ikurrinera. Hor ikusten dutugu ja ARC bateko lehenengo txandako denborak. Hori ja denbora ofizialak, momentuz Ibaika denborarik hoberena. Eta orain bigarren txanda, hor ikusten dugu San Pedro, bigarren txandarako prestatzen. Gurekin da gogoratzen dugu Jose Luis Korta. Arratsaldeon, Jose Luis berriro ere. Arratsaldeon. Bueno, ya atento nago, bukatu dira eta listo nago itxeiteko. Orain bai, ezta? Tope. Ja, azkenengo txandan, zeuz prest itxeiteko. Tope bat. Beno, zuzan dozu lehen, momentu zuretzat favoritua, deusto? Hemen leheno ja zituta itxean korritzen duelako, baino, haitu, izaletik hemen entrenatzen dira egunero, esan dute herriua beste hozin baino, zautzia bada, eta gero arraunen inberda. Eta bat emak favorito jarrenen, deusto jarriko nuko itxeko ladian, a ber. Baina ikusten da, ze deunbak iten nahi diran, Oango honenak, 28 nire deunbetan, eta leheno Castro, 26 segundo azkarro. Gogortu da? Nire txako egoi dia aize gehiago eta korrientak gehiago. Aizia da peligrosua. Korrientak hemen kentzen dizuna, eman iten dizukeo. Gero buelta. Baina aizia kentzen dizut eman ez, lapurra da aizia. Aizia kontra eta laundu ez duiten, bate. Eta aizearen kontra arraun egiteko ze? Bueno, luze, ezta? Luze eta arrauna pixka errepalatu, da baina gaurko ez dute errepalatzen. Danak arraunak aizien kontra frenatzen ematen ditue, baina haitu, gola irazten du, eta bandanak hori kopiatu dute. Baina hori eta ez da hori arraunan iteko modu ba. Lehen hori itekenun, arraun bukaera iteko fuerte bukatzeko uretan, repalatu, gu selezioan da hori itekenun, bi ziruetatik atatzeko repalatu, baina gero repalatu. Mobilian mundialetan repalatu iten dute, zerbait egatikan. Gu baino gehiago estu dute, baina hemenoan repalatu irazten dutenak, bakizu hemen aurrena dabitzanak selezioa dira, mutilik honek txona bilduta dazkete, eta zaila da, aliga ziten dute, baina hostia, lehen baino azkarro biltzen, esan duke eta gauzak harinak, arraunak harinak, traineruak harinok ez? Leheno 200 kilokin korritzek nun, da gaurko unian 200 da eta gizemat ematen dugu, GPS-ia dala, altaboza diala, hostia diala, tratezarra, dana albarik, alparikako gauza. Nik arraun munduan haituko nuke, kenduko nukena zeitun pinganilua da, pinganilua. Porque delegago goroten dia, berroa ganando un segundo, detrás segundo. Azkenen dirikituta ikusteik kanpotikan. Eritzen zait, barrundik amarejatu berlokela horiek. Zaten du bai ziklismo, baina ziklismo mejora egiten ditue gauz guztitan, arra munduan ezarrez. Pinganiluakin, kauela lehi. Baina hori dota haitu. Bai, hori guzti ditu ja... Demokraziak hori gari du, bostek lau ira ziten diela. Bost kiripolla balima diare, lau nogala ira ziten diote. Azkenen hori da, haitu. Horra, etorri da mundua eta haitu. Hori dago eta aurrea. Zegingo diogu horri, ezta? Hori ikusi ditugu, aizetik irudi politak, hor estropada honetako... Leheno ez dugu izan, beste historikoa, ez? Bai, zea. Atzetik pedreina, kaiku, Zumaia, hemen. Txanda polita, ez da, Jose Luis? Zemat estropa, zemat bandera irazi dituten. Bai. A ver, hemen. Baina, haitu, momentu honetan beste azkarro biltzen dira eta dontokian saiatu behar. Kaiku ere ezaguna, zuretzat, Jose Luis? Bai, urte morrozkatintu horik, eta nik oita lautik angora ingo nitu nik bi epoketan kaikun, bai, urte morrozka. Non pasatu dituzu urte gehien, zein klubetan? Kaikun bai. Hasi nintzen hori joan, 5 urte, gehiru Lasarte Michelin, gehi nitu nama bi temporada kaikun, 3 zierbanan, berriz hori joagun 7, Castron ez da gizematen dituten. Asko ere, ez da? Bai, eta berriz kaikua. Ikerri zarra bai naiz, ostra, eta sartu nahi, gondia zarro nahi dut esatia. Bai, zarra esatia ezemen da lona, baina honek zarra itia nahi dut. Bueno, atento marko dugu. Bai, momentuz, Ibaikaren demora oberena.
21 segundu, 18 minutu parkatu, 18 segundu, 77 euneko. Baina, momentun, Castro, deumerik onena, RC2ekoak irazidunak, deumerik onena. Bai, badoa, San Pedro, lehen bigarren txanda honetan. Jodi, segundu bat, behan dugu, jodet. Ez dakigu, bi gauza bat egiten. Ordoa, Libia trainerua, Ordoa, San Pedro, lehenengo metrotan, lehigarren txanda honetan, azkenengo txandan, eguneko azkenengo txandan, eta izan daiteke txanda erabakigarria edo ez? Bai, haitu, hemen irutzen zaita hemengo gazkarro diala, lehengo tandak, ez dut uste aize gehiago da nik lehengo tanda baino irutzen zaita difentzia indula RC1-tik RC2ko aurreneko tandara, baina irutzen zaita oan iboltzua, irutzen zaita aizia, oan baino bandera ibeida nago, bai. Gara jontan euskia bera dihuanen aizia normalen bera iten du, baina Maria gora dihualare aiziak askotan ekarriten du, ez dago askotan asmatzen, baina haitu, daunakin korritu berko du eta deuma gutxina egiten nuak, arek emango du bandera. Hor dago Pedreña, Adri Pedreña, irtera, eta bai, Pedreña, hor doaz, lehenengo metrotan, hor Cantabria errak. Jose Luis, nola jarraitzen dira egiten betiko irteerak, hor para luzeak, gero motxak eta gero ja erritmo hartzen duzu, eta edo nola egiten da? Bai, txampa sali da iboltzo, esaten da, aurreneko ondo bukatzen duzu, gero tenteten pixkat trenerua velozidadea eman arte, eta aurreneko minutu erdian palatan gora jutentzea, baina normala da, trenerua martxa matillo zunen, zure arraunketa zemat eta azkarro hartu, hemen esaten da, momentu txarren esaten da, minutu terdi bi minutua, pistan 8 kilometroko karrera bezala, karrera itxarrenetako esaten da, kalkulatu mer esaten da, eta hemen bai, ni erraunena zen itzanen, atatzen itzan tope eta gebaiaitu zinikan, ibiltzen itzan. Esan dugu, 1000 metroan bentakak gehiago maten nun, bukara baino. Eta hori tendu, eta aurreneko pala luziengo dute, berdi errexartuko dute, eta oan ritmo hartzen saiatuko dira, oan 10 bat ingo ditue bizi, eta gero ritmo hartzen. Eta hori luzeago, ezta? Ba, oan hasi beluke luzeten. Bukatzen gehiago, bukatzen. Bai, hor da Bizkaitxarra, irteran. Motorra berotu iten da eta gaurea botatzen geriz. Eta gaude gaurko azkenengo txandan, ARC bateko, horrezko txanda, ezako gu, hor bitartean ikusi ditugu traineru ia guztiak, atera dira San Pedro, Pedreña eta Kaiku, urrengoa Zumaia, Telmodeun, hor ikusten ditugu, atzean, irudiaren atzean, prestatuta, bitartean Kaiku bere lehengo metrotan, bandera gora, 4, 3, 2, 1, bai, Telmodeun, horra doaz, azkenengo txanda honetan, eta, Jose Luis, banderak ez dizu arrazoia ematen, tente dago orain, baina ratxak esaten dira hemenguak ebira, gehiago muitzen dut. Baina irutzen zaite, ez tala ikusiko dugu, aurreneko larguan ikusiko dugu. Aurreneko larguan espatute kaltzen, aiziak ingo ditute, korrienta baino gehiago kalte. Korrientak entzen diona, honea errepuatuko du, aizien adatz peligrosua. Aiziak hori tendu laportu, beti, kenduta emanez. Eta hori ikusten dugu San Pedro, bitartean, arraunean, enbata prestatzen, hori ikusten dugu enbata. Hemen bi favorituak, baina Zumaiare ondo estropa gatzoko nakin ditugu, esan nuke... Sorpresa eman dezakik Zumaiak? Baliteke, esan nuke zaustarrak esan dite patroiak egon bizka eta jende veterano etorri zaiola eta ondo da urten mejora indutuela, jende veterano hasi dela eta... Eta badoa, enbata, badoa Zarautz, lehenengo metrota, lehenengo pada hoietan, gogoratera dira Zarauztarrak? Bai, zerbaitetik gani bandere girazten dira, Bai. Gaurre, ikusiko du, Kaikuke goraka dator, aurrenetik anetzun asmatu, aurreneko estropetan, baino azkeneko estropetan pixkana urratzen nahi da, hemen herri joa esatzen du, hemen entrenatzen dita, eta irutzen zaitik gaur Kaikuk estropa hona inberlukela eta irutzen hona ingo dula. Oan irabazteko kapaz izango da, oan dikana azkeneko estropetan urruti xamaribili da, baina irutzen zait pixkana urratzen nahiko dela. Eta laizter aterako dira ja zure favoritua, gaurko favoritua. A ber, asmatzen deten.
Lehenengo taldean asmatu duzu, erraz zegoela. Ba, erreza zen. Esan behar dekogu. Gua itxuka ezautzeko mokoa zen, lehenko resulta ikusia, beti ez da asmatzen, baino. 2, 1, eta bai, badoa tomatera, badoa Deusto, eta badaude traineru guztiak, ja estropadan. Gustatu te zait, atea duten rumbua gustatu te zait. Korrienteari aldeitea atera da, honeanago atera da, beste baino. Beste erditik zuzen jundia eta... Eta adi San Pedroren maniobra, adi Ziaboga, Libiaren lehenengo Ziaboga hori, beraz laizte izango ditugu denborak. Ito porque aquí que hostia pasa. 5:31 San Pedro. Zema esan du? 5:31 San Pedroren txat, beraz, ja Castroren denbora, Jose Luis, ja hor dago erreferentzia, San Pedroren denborarekin, 5:31. Bitartean, Kaiku arraunean. Ordoa Bizkaitxarra trainerua. Eta adi Pedreñaren Ziabogara. Ea Ziaboga ona. Eta 5:25 Pedreña. 5 minutu eta 25 segundu Pedreñaren txat. Eta beraz, badaude hobetzen Castroren denbora hori, 5:31. Eta hor, tomatera, jartzea momentuz liderrak, zailkapen orokorrean, hor lehenengo talde honetako zailkapenean. Eta, zer gertatzen den, txanda honetan, momentuz lehenengo txandako denbora guztiako gaitu dituzte. Zer deko zu faltan, Jose Luis? Bai. Ea ba, hor Kaikuren Ziaboga. 5:25 Kaiku. 5:25 Kaikuren txat, denbora berdina, Zumaiaren denbora bera. Txarto, Jose Luis? Zergatik? Itxetzait Pedreñari gehiago kendo bertxulo da. Pedreñaki defentsi txikia. Vamos, Agunarri. Ikusiko dugu alde, baino... Hor ikusten dugu, Laizter Zumaia lehenengo Ziaboga hori egiten. Hor Telmo Deun traineruaren Ziaboga. Ea zer egiten duten, Zumaia tarraek. Eta Laizter izango dugu denbora. 5:21 Zumaia. 5:21 Zumaiaren txat. Beraz, hobetu egin dute hor Pedreñaren eta Kaikuren denbora. Beraz, momentura arte. Denborarik hoberena. Korrientak kentzen nahi da, pizten, korrientak. Bai, pizka bat. Korten zu, gero gehiago kortzen zuen za. Bai. Baina izea gora, ez da? Eta ea hor ikusten dugu tomatera. Lehenengo hor Ziaboga egitera, bidaian, eta hor doa enbata lehenengo. Adi enbataren Ziaboga. Eta Ziaboga ona, Laizte izango dugu denbora. Adi enbata. Laizte izango dugu. Ea Zarauztarren denbora, 5:24. Zarauztarren txat.
Bueno, Jose Luis, lehen esan duzu, Zumaia sorpresa eman dezake. Azkar, jondara, ikusiko dugu, Deusto dugu, A ber, bueno, azte itzatea, bokaioa berto nokitzen dut, mikrua baino, esan dugu eta azkar junda, aurrengo largua, baino, handik iruk gelitzen dira, baino, seinale txarra ez da, aurrengo larguan referentzia honena balimado horrek asko animatzen du kuadrilla, horrek laundu iten du horrek. A ber, ikusiko dugu, a ber, Deustok, zeten baiten duen ziago aurrenekon. Eta baitu hemen San Pedroko arraunlariak, lehen bigarren ziaboga honetan. Bai, San Pedro. Margoita zei. Bitartean Deusto ere lehenengo ziaboga egiten. 10:27 San Pedroren entzat. 5:19 San Deustoren entzat, beraz Zumaiaren aurretik. Tomatera Zumaiaren aurretik eta San Pedro 10:27. Bueno, de momento, hostia, ventaja da, Hostia. Ba, esango du, kostatu zaiela bueltatzea, Jose Luis San Pedro hori. Lehenengo ziabogan Castroren denbora berdina izan dute, eta orain 10:27 egin dute, eta Castro 10:16 egin du bere momentuan, beraz. Esan nuke lero korriente gehiago. Bai. Adi Pedreñaren ziaboga, Adi Pedreña, bai Pedreña. 10:16. 10:16 Pedreñentzat. Beste poligrafo bat nahi behar duzu? Ea, ba. Ez que hainbeste notatzen ditu, Jose Luis? Ez da regalo además, ¿no? Ba, ez dakit. Tele 7. Hombre, Tele 7. hemen ARC-ko Esto igual se queda en el bolsillo y luego se te olvida. Negoziatu beharko duzu hor. ¡Ya, Kaiko! ¡Ey! Hor dator Kaiku. Se me ha oído todos estos. Me habrá oído todos estos, ¿no? Es que se me olvida que estoy en el micro aquí, no la estoy, te zait. Eta zer gertatzen, Jose Luis. Horrela, ba, benetako Jose Luis ezagutzen dugu. Demo ona, ondo etorri dira, izen alde. Adi, Kaiku. Demo ona, sartu! Eta bai Kaiku. 10:06. Demo iguala. 10:17 Kaikurentzat. Yo estoy atrasado, se me ha ido el engrase del... Nik itxeite segitzen dut amaitu. Bai, una kotorra izaten da gauen. Beraz, momentuz denborarik oberena Pedreñarena, 10:16. Eta Pedreña, Castroren denbora berdina. Zan behar dekogu hor konparazioan. Abek, ondo, demo nabek. Bai. Zumaia, ondo. Adi, Zumaiarekin, momentuz 5:21, bigarren denborarik oberena hor lehenengo ziabogan. Adi, Zumaia, bai Zumaia. 10:05. Eta 10:06 Zumaiarentzat. Ordoa, Telmo deun. Arraunen ondo iten dute luze eta... Ondo. Mata urruti ematen du. Oan, askar zartzen dira honeak, gainatu iten du. Horrea bertan ematen du. Honea... 10:05. Castro baino, 10 azkarrago. Bai. Hauan ikusiko dugu, ara kanpoa berzeiten duten. Baino, korrita, menos korrita. Bandera osa autentiago, Marisa. Bai. Korrita ondo egin hori. Ara mejoratuko dute asko. Eta orain enbataren txanda. Bai. Hau Kaikun da demo ingo duenak. Zumaiaren atzetik badirudi, enbata. Adi enbata. Sartu. Eta adi. Bai enbata. Mabi. 10:12, no? Eta denbora 10 minutu eta 12 segundu, Zarauztarrentzat. Estoy dando un segundo más, Nico, porque tanto jarri bai. Bueno, Zumaia baino 6 segundu kaskarrago. Eta Laizter izango dugu Deusto. Deusto gingo du domeko honena. Zumaiakin, Baina hobi ingo dut ditzute, 20 segundo, 25 falta dira, Deusto etorriko da azkarrena.
Ea Deusto, bitartean hori ikusten dugu San Pedro arraunean. Hoi segundo falta dirata. Deusto, hor maiot zuriarekin, zailkapeneko liderra bezala. Adi Deusto eta... Sartu. Eta bai Deusto. Iru. 10 Eta 10 minutu. Eta 3 segundu. Deustorentzat, hor 3 segunduko tartea. 2 segundo tartea. Bai. Hor se dute, pelea, Bai. Dios, asmatze bali maete ondo kolituko nahi, no? Bai, noski baietz. 3 bogailo janezko asmatu liteke, no? Bai, noski. Gozeik ez dakau mitzat. Beste bogaillo bat irabaziko zu. Ez. Gerriko askatu merko, mendik altxaten ezen gerriko askatu merko dut. Bai. Baina momentuz Deustuk jarri du denborarik hoberena erlojuan, 10 minutu 3 segundu. Hor ikusten du, 12 segundo. Bitartean enbata arraunean. 12 segundo azkarro jundiara, eta harekin aldeitu dira honea. Horrek esan nahi du, korrienta jetxindula. Hor San Pedroren... Kasto etorri da Deuston deunboan, bigarrengo larguan. Bai. Esan dugu korrientea. 16-26 San Pedro. 16-26 San Pedro. Hirugarren ziaboga honetan. Eta hor doaz. Urrengoa Pedreña, hor ziaboga horretan. Llevaba un año sin hacer esto, ¿no? Adi Pedreña. Pedreña ziaboga ona. 16-05 Pedreña. 10 segundos. 20 segundos ahora, Hemen 10 segundo, tan... Bai. Goita bat, Terreña ha ido bien. Ea, momentuz Pedreña denborarik hoberena. Esto tendría que tener amarrado yo aquí. Tendría que tener amarrado yo aquí. Es que el bocadillo tenía cerca, pero... Listo. Listo, orain bai, está José Luis. Claro, teníamos aquí... Ahora tengo la mano libre, puedo escribir. Eta momentuz, ikuste dugu Kaiku ziaboga egiten. Kaiku, ziaboga ona. Kaiku 16-06 Kaikurentzat. Ahí se mantiene, Sakin, Pedreñakin, Bai, hor borruka polita izango dute baita ere. Hor zeta biltza, segundoan da biltza, Bai. Horrengo larguan, bigarrengoan... Eta badator Zumaia. Zumaiaren denbora. Eta laizter izango dugu emetik Zumaiaren denbora. Zumaya 15-47. 15:57 Zumaiarentzat. Eta momentuz denborarik hoberena Zumaiarentzat. Ha perdido mucho. Kaiku kiruan larguan galdu indu, Sakin. Eta momentuz
horiek dira denborak. 11 segundotik an, ostias, 19 junda, 8 segundo kenduz dizio. Hirugarrengo largoan 8 segundo. Ja. Bai, hori ikusten dugu enbataren ziaboga, momentu zona. Eta denbora berdina. Berrogeita, ez. 10 segundo mantxoago. Bai, 10 segundo mantxoago, bai. Eta momentuz, ea Deustoren denbora, baina Zumaiak denborariko berena jarri du erlojuan. Gertu dator Deusto. Ea Deusturen ziaboga. Ea ze denbora jartzen duten tomaterako arraunlariek erlojuan. Eta adi denbora. Nos andarán 21, 25, 30, sí. 15:44 Deusturentzat. Hor 3 segunduko tartea mantentzen dute, bi ontzien artean. Eta hor dator ja San Pedro, bere azkenengo metrotan. Adi San Pedro, adi, Eltzear dira, Libiako arraulariak, eta bai San Pedro. Hostia, este está cerca, Berreña le ha cogido medio minuto. Eta hogeita bat. Berreña la mejor regata del año. Bai, Adi Pedreña Eltzear da. Adi Pedreña, hor Pedreñako patroiaren keinua. Eta laizter izango dira kantabriarrak, hemen, adi Pedreña. Eta bai Pedreña. Eta berrogeita amabi Pedreñaren txat. Castro ahí está. Momentuz Castroren denbora hobetu egin dute, 10 segundu gatik. Castro va a tener peleas también con estos dos han venido para arriba, Cuando remen juntos. Bai. Eta aurrengoa Eltzear Kaiku izango da. Bereñak aurtengo troperik onena. San Pedro hori, hostia. 29 segundo, minuto erdi ja, Bai. Eta Kaiku bizi, Buah. Bai, azkar dator Kaiku. Bizi datosti. Azkenengo metrotan, Kaikutarrak, Bizkaitxarra traineruko arraulariak. Pedreñen atxetik. Adi Kaiku, azkenengo metrotan, hor motz arraunean, eta bai Kaiku. 20 minutu eta 56 segundu Kaikurentzat. 4 segundu. Bai. Azkenengo larguan. Eta badator Zumaia. Zumaia bertan. Ea Zumaiaren denbora. Momentuz bigarren denborarik oberena. Deusto baino 3 mantxoago. Hor dator Zumaia azkenengo metrotan patroiaren oiuak. Azkenengo paladak. Adi Zumaia eta bai Zumaia. 20 minutu eta 27 segundu Zumaiaren zat, hori da denbora. Hostia, zen da, aquí hay mucho hueco, ¿no? Bai. Aquí hay mucho hueco. Oraindik enbata ez dugu ikusten. Va a estar la bandera entre Zumaia y Deusto, Deusto va a venir bien, yo creo que tiene un bote ligerillo. A ver si no tengo tanta cola como a la mañana para Castro. Hostia. Esto está siempre en marcha, ¿no? Aquí siempre está en marcha esto. Bai. Esto no puede decir tonterías entonces, ¿no? Bueno, depende, Jakin behar duzu entzungo didezela. Seguramente. Bueno, ni tengo una puto, tengo una izan. Saltarrak. Adi enbata Eltzear. Enbataren azken metroak. Adi.
Eta baien bata. 20-44, no? Normal. Berrogeita lauen bataren txat. Bertan dut duztia beke? Minuto erdila sarteko. Bat. Eta hor doaz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, campeona bek. Adien bati, adi deusto. Adi deusto. Hogeita zazpi hobetu behar dute. Adi deusto. Hogeita zazpi hobetu behar dute. Adi deusto. Adi. Bai deusto. 23, 24. Eta hogeita lau. Deustora doa bandera. Bai, eta arraunlarien postasuna. Bai, badakite irabazi dutela. Tenía que llegar en menos de 10 paladas, se ha llegado, ya estaba ganado. Eta bai. Ya me he quedado como bueno, ¿no? Bai, pleno, José Luis, gaur. A ver si me he mejorado yo con 100 años. ¿Bolígrafo qué? Zure txat, bere tu bolígrafoa. Eskerrik asko. Faltaría más. Eskerrik asko. Eta Deustora doa hor gizon horiek eraman dute bandera Deustuko tripulazioa. Hogeita lau hor ikusitugu bezarkatzen, haien artean bezarkadak emoten irabazi dutelako. ¿Todo bien? Todo bien. Estás muy gordo, ¿eh? Sí, he comido 3 bocadillos, es para... la culpa tiene esto. Hor tomateraren ospakizuna. Ez que dana etortzen dira, kasuitea. Famoso zera, José Luis. Tripa zin zaitela eta esan dio, hiru bocadillo janda. No, eta hasiko tripa. Egun baten ez da esten hori, hori luzera guten hori. Hori irila bezala temako, urrutitik eman bertzat jola jana. Bai. Sardia, kertena luziak inez. Egun askota horretik handa. Nik momentu jandakoak enauk izen du, egunero jateten egin horrek. Eta hor, ospakizuna... Apa, tomatera? Bai. Tomate urtia da gainez? Bai, gainea. Bai, ni batzak izto pella da, atatzen zaita, bai. Ba, aurrengoen tomate batzuk ekarri, ez da? Bai, bueno, karri, konetu. Toma, entzala jateko, en de bokaio batzuk entzala, hola, tripa beren zujungo da. Bai, neke, baina ez da, ensaladak ingazkiritzen naiz. Zeba? Ba, Frantzin olimpiadako prepatzen ibilin izan, Parisen, da, amagosta ben, tomatia eta letxua, da ikasi ez. Pomeloa jaten akutsi zeten, no? Pomeloa gustatzen zait. Pomeloa. A ver, tipos oficiales tenemos, ¿no? Bai, Lazier esango ditugu. Nunda, San Mutrikoarra nunda. Mutrikoarra esan dut. Pero ez da, la chica, ¿no? Lazier izango ditugu. Dago... Pako gure lankidea denbora ekartzen. Tenemos tiempos oficiales. Hacía tiempo que no había hecho tantos números. Ba, gehiago ditu herri beharko zea, José Luis. 24-42. Hori da, Deustoren denbora. Eta baditugu denborak. Hor ja... Behinbetiko denborak. Diego, diga bokallo mati bolengoa, Nik ez. Hor deko zailkapen orokorra, bueno, ez dakit ni zailkapen hori, nola dauen. Deusto izan delako lehenengo ba. Margos, tú ya. Ha ganado el que nunca gana. Cachis. Todavía hay bocadillos. Luego decís que ha comido corta todo. Dale a Mendicote que está delgado. No, déjale que no coma más. Eta hor... Un poquito corto, remando. Dios, último largo también han perdido. Hor ditugu ja zailkapen orokorra. Deusto hogeita laurekin. Gaurko denborarik hoberena, beraz hor lidergoa sendotzen dute, ARC bateko lidergoa sendotzen dute. Eta berriz maiot zuri hori Deuston geratzen da. Tenemos que venir más, no hemos mejorado, El patrón hay que quitarlo. Patrón fuera. Eta
horiek dira gaurko estropaden denborak. Eta bihar gehiago Portugaleteko estropadan. Eta gaurkoz hori izan da guztia, mila esker gurekin egoteagatik. Eta kasu honetan, bihar arte, ondo izan. Una de agua, porque he leído 3 cascos. Hondo, eskerrik asko. Igual es el queso, el jamón. He comido 3. Y el último tenía no sé si alguno... Barkatu, bandera jaso behar dute deustotarrek, ni ja Jose Luisen ondoan arratsaldea pasata gero. Ze bihar gehiago, ez da Jose Luis Portugaleten? Bai. A ver, ez dakit. Bai. Zer dutan da, estropa bila? Zer dutan da? Ba, 11etan izango da. 11etan? Bai. Bueno, igual asalduko nahi. Noski. Bak, eman diete pasatzeko, osea... Bai. Bueno... Kotxean etortzeko eta guzti. Bale jo alge. Ze, berro haitxea. Eta hor ikusten dugu, sailkapena. Eio itxemertegu? Ez, ni bai, zu gure basu jun zaitez. Bilara salduko naiz. Bai, bilara etorriko zea. Bai, a ver, bilara ondo hartu ikusten dela estropa, Bai, hombre, espero dugu ez. Kriston teknologia eta fallo. Kriston teknologia eta ikusten ez teula aurre. Kriston pantalla eta... Bueno, hemen txikiago ikusten dugu. Bai, ez da ekipa, nik ez da erten ikusi. Nik bokadillo gaurren ni. Claro, bokadilloak jaten, ez dugu pantai ikusten. Era gari zua heidu antia, joder. Ze, arraunan berbaitxeko, zerbait dakizu, arraunen ingurun. Bueno, urte askotan ibiliga hor da, askotan deskuidatu egin eta, bueno, asmature, aldemein batzutan asmature egiten dugu eta... Bueno, gaur pleno, gaur ondo. Ondo gelitu gara, bai. Bai. Honeko arrexak genuen da, deusto gaitxian da, ondo da biltzata. Horatoz, irabazleak... Zaletuen... Ondo iten dute arraunen, Txaloak jasotzen. Kristo meritua kantera gaitxian da. Beri alda telefono, Bai, deikari dira. Eta hor, arraunak kentzen. Itxatzen txira gerturatzeko. Correcto. Ahora te mando los tiempos, estoy aquí con el telesiempre aquí. Se ha puesto un montón de bocadillos delante y no sé cuántos he comido. Roja. Ha ganado esto. Eta hor, zaletuen doinua. Hori da orain entzun behar dena. Tomatera irabazi duelako. Vale, te mando ahora. ¿Dónde? Eta Laster patroia joango da bandera horren bila, merezi dutelako. Calle 4, que es el de la calle de fuera, ¿no? Allí. Sí, allí. Eta horra doa patroia irabazi dutelako hor bandera horren bila. Badauka eskutartean bandera. Horra doa eta bai! Deustora doa bandera gaur ere. Deustora doa hor zaletu eta arraunlarien postasuna. Beste bat, lidergoa sendotzeko. Cuidado que de abajo no está sin amarrar. Arriba ya la hemos amarrado bien, pero... ¿Dónde tenemos los tiempos oficiales? No funcionan los ordenadores. Eta hor deustoren eta zaletuen postasuna. Laster, arraunak gora igoko dituzte. Hostia, se me ha robado esto, pero eso también. Bai! Beste bat deustora, tomatera posi eslerka. Bueno, joder, así se puede vivir, Beno, Jose Luis, bihar arte. A ver, señores. Mila esker gurekin egotatik. DJ te va animado, no tengo que dar la vuelta y así puedo venir. Hala, badoa Jose Luis, gurekin arratsalde osoa pasata gero, gurekin eta zuekin, ikusentzuleekin. Eta deustok arraunak gora igotzen dituen hor ospakizun moduan. Zaletuen txaloak ez dira bukatzen.
Ordoaz, arraunak kentzen, adi, hor azken irudi horretara, zaletuak pospozik eta bai, arraunak zerura, eta Deusto da, Erandioko 19. ikurriaren irabazlea. Irudi horrekin orain bai, agurtzen zaituztet ikusentzuleok, eta mila esker gurekin egotagatik, bihar gehiago Portugaleten, bihar arte beraz, ondo izan! La Ermita Cantabria, los mejores sabores y productos gourmet para disfrutar solo o en familia. Descubre todas nuestras especialidades a tu alcance. Si quieres comer diferente, con ingredientes de calidad, Restaurante La Corbata. Menús del día con una amplia variedad de platos y fin de semana. Comidas y cenas para grupos, menús especiales. Desde 2014, platos elaborados con ingredientes de calidad. Estamos abiertos los 7 días de la semana. En Unquera, Fomellida, Gornazo, Saldaña, Castañeda, Eras y Villamuriel. Más información en www.restaurantelacorbata.com. Este es Pablo, financiero de Adamo. Pablo este verano va con Francia, Argentina, Alemania, Turquía, USA. Con España no, Pablo va contra España. Porque si este verano gana España, Adamo da un año de fibra gratis a sus clientes. Y Pablo no quiere pensar en eso. Llama gratis al 1600 y cámbiate a Adamo. Que igual paga Pablo. ¿Buscas un taller de confianza? Talleres Esga. Somos expertos en reparación de todo tipo de vehículos. Disponemos de servicios de cita previa, recambios, accesorios y servicio postventa. Somos líderes en el sector desde 1980. Servicio de góndola, centro oficial de tacógrafos, asistencia 24 horas, vehículos industriales. Concesionario oficial de MAN, Stoneridge, Smith, Cargo Bull, Talleres Esga, carretera Torrelavega Oviedo, kilómetro 5, Valles, Cantabria. En Cantabria somos de mar, pero también de montaña, de compartir el deporte o de retarnos a nosotros mismos, de subirnos a todo tipo de cosas, pero siempre con cabeza y precisión. Disfrutamos como nadie del invierno y en verano tenemos eventos únicos. El deporte con mayúsculas está en Cantabria. A veces el mejor regalo es un recuerdo por vivir. Regala Cabárceno. Entradas sin fecha para escapar, descubrir y compartir algo único. Descúbrelo ya en parquedecabárceno.com. Cabárceno apetece.
Yeah, I'll be ready for you. No matter where you're going. Oh. El verano que te llevas de Cantabria sabe a norte. Junto al muelle, bajo el sol y la brisa. La tienduca de Cholo, junto a la riberuca, tapas de mar y tierra, aromas que provocan chipirones, pulpo, mejillones fresco y quesos ibérico y alita babacua. Ven al muelle Tres Once frente a más 6 densitas y su hincha 85 para reservar. Arroces hamburguesa, premio sin igual, la tienduca de Cholo te invita a soñar. Celebras un nuevo espacio de ocio en Torrelavega, en la calle La Saga Larreta número 21. Ya vais a ver qué instalaciones más espectaculares aquí en Torrelavega. Ya podéis hacer vuestras reservas en la página web celebra.es. Es una instalación que te da muchísimas facilidades, desde cocina, esta zona de barra y mirar qué zona de comedor más espectacular. Hasta 30 comensales aquí para celebrar cualquier fiesta de cumpleaños, cualquier celebración de adultos con niños. Ya sabéis qué comodidades tiene esta instalación, porque no hay nada mejor que venir a un espacio preparado para la ocasión y sorprender a todos tus invitados. Y mirar esta espectacular zona de adultos para que los mayores también disfrutéis mientras los pequeños se lo están pasando bomba. Hacer vuestra reserva en la página web celebra.es y no os quedéis sin fecha. Si tienes un piso en propiedad y más de 70 años, con la renta vitalicia te dan un dinero extra sin moverte de tu casa. Llama gratis al 91 197 1700.